Apam, guazen beste bideo batekin. Kaso honetan, Rufiniren erregela ikusiko dugu. Oso erraza da, bale? Bideo honetan bakarrik ikusiko dugu nola egiten den Rufiniren zatiketa. Ez faktorizazioa, faktorizazioak beste bideo batzutan ikusiko ditugu. Bale, berriro, hemen bakarrik Rufiniren erregela. Oso erraza da, baina beti agertu daitez kariketa batzuk non esaten dugun, honekin zer egingo dut orain, hori ikusiko dugu orain. Guazen lehenengo adibide ikustera, eta animo. Guazen ikustera hemen Rufinirekin egiten den zatiketa ikasiko dugu egiten. Bale, zatiketa modukoa da, orain ikusiko duzue nola funtzionatzen duen. Zetan fijatu behar zarete, X-ek aurrean duten zenbakian eta zenbaki honetan. Orduan, 3, ken 10, ken 7, ken 6, gehi 13. Ikusten duzue hori, ez da bakarrik hartun dut X-ek aurrean dituen zenbakiak. Orain, jartzen ditugu marra bi hauek, hau beti egiten da horrela, eta esan dudana, zenbaki hau minusan dago, ez da? Hemen jarriko dut plus. Ez bada horrela, ez duzu ondo egingo ariketa. Zergaitik da plus lau, zuek ikasi horrela, azalpena nahi baduzue, hau da izatea lez X ken lau bardin 0, ez da? X despejatu eta dal lau. Geratu honekin, ez dago gero zailagoa den gauza bat azalduko dut. 3 hau jaitziko dugu bera. Plus 3, beti egiten da horrela, bale? Lehenengoko zenbakia beti jaitsi bera, eta orain, lau bider 3, 12, errespetatu ikurrak, plus lau bider plus 3, plus 12, ez dut jarri plus 12, ez delako behar. Honetan bai jarri dut, argi geratzeko ze zenbaki nagoen hartzen, ez da badakizue plus aurrean ez da derrigorrezkoa. Lau bider 12, minus 10 gehi 12, plus bi, lau bider bi, sortzi, minus azpi gehi sortzi, bat, lau bider bat, lau ken 6, minus bi, lau bider minus bi, minus sortzi. Ikusten duzue nola funtzatzen du, ezta? Beti da horrela, hau da tonteri bat, oso erreza da egiten, kontuan izan behar ditugu beti ikurrak. Minus sortzi gehi 13, plus bost, eta listo, bukatu da. Hau da, zatiketa bat izateala ez da, horregatik daukagu hemen zatiketa, eta hau da ondarra, zatiketaren ondarra. Listo. Ikusi duzu, ezta? Hori da Rufiniren erregela. Zer egiten zuen Rufinik bere garaian, esaten zuen, polinomio bat hartuko dut eta honekin zatituko dut, ezta? Gaur egun zer egiten dugu, hartu PlayStation eta Fortnitera jolastu. Rufiniren Fortnitea ziren zatiketak. Increíble. Tonteriak alde batera utzita, hori da, oso erraz, orain ikusiko ditugu beste adibide bi, eta hauetan pizka bat zailtzen da, ez asko, baina ondo dago ikustea. Guazen. Ikusiko dugu zergaitik den zailagoa hau. Fijatzen bazarete, hemen daukagu laugarren maila, bigarren maila, lehenengo maila, baina zein falta da? Hirugarren maila, ez da, X berriru falta da. Zer egingo dut orain? Normal, lehen egin dugun modura. Laugarren mailako zenbakia da bi. Zein da hirugarren mailako zenbakia? Ez dago, ez da, beraz, 0. Minus 3, bat, eta minus bi. Orain ikusiko dugu beste adibide bat, ez dut uste zaila denik. Maila bat falta bada, 0 bat jarri. Marra biak, honen kontrakoa bi, ikusi nola ez dudan jarri plus bi, ez da derrigorrezkoa plus jartzea aurrean. Da, egin, bi. Jaizten dugu bera, bi bider bi lau, eta egiten dugu lehengo prozesu berdina. Ez dut azalduko, lehen duzue, errepasatu zer egin dudan hemen, eta listo, zuek ikusi. Beste adibide bat, hemen daukat hirugarren maila eta lehenengo maila. Zeintzuk falta dira? Bigarrena eta zenbakia, ez da? Mailarik ez duena. Zer egingo dugu? Aurran ikusi duguna. Jarri mailak. Hau da X berriruren zenbakia, hau da X berbirena, hau da Xena, eta hau da bakarrik doan zenbakia. 0 da ez delako agertzen. Jartzen ditugu marra biak, honen aurkakoa, zetako da minus 3, eta listo egingo dugu, hau, pauso egingo dut, ikurra ezberdina delako eta por si acaso. Minus 3 bider minus bat, plus 3, 0 gehi 3, orduan, minus 3 bider 3 minus bederatzi, ez da, hemen jarriko dugu gero erantzuna, minus lau, minus bederatzi, minus 13, minus 3 bider minus 13, hogeta emeretzi, eta listo, 0 gehi hogeta emeretzi, oso erraz, hemen ikusi dugu nola egiten den plus, minus, eta listo, jarrituko dugu orain. Hemen ikusi duguna da, maila bat falta denean jarri behar dugula 0. Adibideak infinituak dira. Adibidez, agertu daiteke X berbost eta zenbakia bakarrik. X berbost gehi zenbaki bat. Zer egingo dugu hor? X berbosten aurrean dagoen zenbakia jarri, adibidez, minus 3 X berbost, jarri minus 3, eta 0, 0, 0, 0 zenbakia.
eta listo, eta egiten duzue Ruffini. Ez da zaila. Orain ikusiko dugu gauza bat, bai, zaitzen dena, baina, zuentzako ez da zer izango. Ikusiko dugu zer gertatzen den hemen. Gauza bi, lehenengokoa, zenbakiak ez daudela ordenatuta. Fijatu ondo mailatan, lehenengo maila, 4 eta 5. Zer egin behar dugu? Ordenatu. Orain ikusiko dugu nola egiten den. Eta bigarren gauza da hau. Lehen agertzen zen x gehi 4, x ken 4, baina orain hemen zenbaki bat dago. Zer egin dut hor? Orain ikusiko dugu. Lehenengokoa zenbakiak ordenatzea. Maila handiena bat, ez da? Bat. Gero hau plus 3. Gero hau, ez? 5, 4, hirugarren maila. Ez daukagu? 0. Bigarren maila ez daukagu? 0. Lehenengoko maila minus bi, eta faltaren zenbakia ez dela agertzen, 0. Jartzen ditugu marrabiak, eta orain, ze zenbaki jarriko dut hemen? Gogoratu lehenengoko adibidean ikusi genuen. Zer egiten genuen? X ken 4, eta egiten genuen bardin 0, eta 4 despejatu, ezta? Eta zen plus 4. Orain, egingo dugu bardina. 2x gehi 6 bardin 0, eta x despejatu. X despejatzen badugu da minus 3. Hau ez daukat zertan azaldu behar, baina azalduko dut. Plus 6 igaroten dauna minus 6 moduan, bi biderkatzen pasaten da zatitzen, minus 6 zati bi, minus 3. Eta listo, minus 3 horrekin egingo dugu Ruffiniren zatiketa. Jarraian egingo dut, zuek ikusi etxean, gelditu bideo eta pentsatu. Bat jaitsi hau biderau, jaitsi hau biderau, eta listo. Errepasatu nola egin dudan ariketa eta listo. Erraza da? Klaro. Eta ikusi duzu Ruffini, ezta? Zailtasuna jarri nahi badu, jartzen du. 2x gehi 6, baina, zer? Erraz egin dugu. Despejatu 0ra eta listo. Orain, jarriko dut ariketa bardin bat Ruffiniri buruz, baina gauza bat dauka barria. Nahi dudana da ariketa gelditu ekin baino arinago eta pentsatu. Pentsatzeak asko laguntzen du. Esan guzu, pentsatzen badut eta ez banaiz inorau heltzen, bardin di horrek, zuek pentsatu. Pentsatzeak bakarrik etorkizunean etorreko zaizkigun arazoak konpontzen laguntzen du. Zergatik, prestatzen gaituelako arazoak hobeto ikusten. Orain, hau esan da. Ikusi ariketa. Gelditu eta nik eman dizuedan erramintarekin, orain arte guztietako azalpen guztiekin egin daiteke ariketa hau. Saiatu egit. Bideoa gelditu baino arinago gauza bat azaldu behar dut. Hemen, Ruffini normal bat daukagu, baina M batekin. Beraz, gure helburua da M hori kalkulatzea. Zer gehiago esaten digu ariketak M hori kalkulatzeko? Hondarra dela 3. Beraz, honekin eta honekin kalkulatu behar dugu M. Hemen zin maz, bakarrik kokatu ditut zenbakiak. Lau hemen, M, minus 6, minus 5, eta bat. Orain arte ikusi dugun moduan. Hau jakinda, orain gelditu dezakezue bideoa eta zuek egin. Aparte, beste gauza bat egingo dut froga moduan. Ni isildu egingo naiz eta ariketa egiten joango naiz. Isilean. Ea ze gertatzen den eta ea ulertzen duzuen. Plus bi hau kokatuko dugu hemen minus bi eta listo orain isilduko naiz eta zuek ikusi ze gertatzen den. Ea ulertzen duzuen nik hitz egin gabe. Vale? M da bi, hau da froga moduan, Zuek pizka bat buruari emateko. Orain nik egingo dut, lasai. Jartzen dut, plus bi, minus bi. Eta orain joango naiz, martxa atraz. Atzerantz. Bat gehi zenbat da 3. Bat gehi bi, 3. Minus bi, bider zenbat da bi. Minus bi, bider, minus bat. Minus bost gehi zenbat da minus bat. Lau. Eta horrela denbora guztian. Minus bi, bider, minus bi, lau. Minus 6 gehi lau, minus bi, bider minus bi, ezta? Lau. Eta orain, ze zenbaki jarriko dut hemen, ez dakit, M daukadalako, baina, hau jarrizten dut bera bi, bider bi, minus lau, eta listo, lasai. M ken lau, bardin minus bi. M ken lau, bardin minus bi. M bardin bi. Ez da zaila, da lehen ikusi ditugun pausuak, baina atzerantz. Pentsatu, pizka bat buruarekin nola egin hau eta listo. Ez da bat ere zaila, bale? Eta listo. Hau izan da Ruffini. Kontuz ariketa honekin, bale? Behar bada, eta nik badakit, ez da, baina daude beste modu batzuk igual egiteko hau. Baina zergaitik jarri dut horrela, nahi dudalako zuek pentsatzea eta nahi dudalako jakin Ruffini ondo ulertu duzuen edo ez. Lehenengoko ariketak ondo ulertu badituzue, hau jakingo duzu egiten. Ez bada horrela errepasatu, ulertu ondo nola egiten den Ruffini.
Hau esan da, pentsatu gauza batean bai. Rufiniri zema denbora gustatuko zitzaion ariketa hau egitea, eta hau ikastea, eta nola egin hau pentsatzea, denbora asko. Eta zuek zemat minutu behar izan dituzue bere erregela ulertzeko. 8 minutu, bideoak irauten duena 8-10 minutu, eta ikusi duzue, ulertu duzue. Zergatik dio dau, zuek kontuan izateko gauza guztien atzean denbora bat dagoela, da pertsonak daude gauza horiek egiten. Guk erabiltzen ditugu, eta listo, baina pentsatu horretan. Inguruan ditugun gauza guztiak dituzte pertsonak atzean. Lana egiten guk gauza horiek erabiltzeko. Eta da Ruffini da horietako bat. Ruffiniren erregela da matematika eta inori ezaio matematika gustatzen, ez da? Niri bai. Baina hori esan da, listo, que me enrollo. Urrengo bideoetan ikusiko ditugu ja faktorizazio legeak. Zailagoak dira eta erabiliko ditugu gero zatiki algebraiko batuketak eta kenketak ikusten ditugunean. Betiko moduan, pizkanaka joango gara, eskerrik asko bideoa ikustearren, eta beste batera arte, agur!